Ondo ibili gara, pasaen urtean 8.000 saski inguru saldu ziren, aurten 12.000 inguru, eta dirudi proiektua pixkanaka sustraitzen doala Euskal Herrian. 200 herritara iritsi gara, 700 banaketa puntu inguru ireki dira, eta orduan oso pozik gaude dinamika honekin. Auzo eta herri ezberdinetan lan polita egiten ari da, ilusioa sortzen ari da, eta orduan hiru ardatze hauen gainean lan egitea ilusioa pizten du. Alde batetik hemengo elikagaia kontsumitzea bertan, gero euskara ardatz duen kanpaina dugu hau eta gero auzolanean oinarrituta. Beraz, jendea parte hartzen du eta jendea bere sentitzen du proiektua. Gaur bilduarenak Euskal Herri luze eta zabaletik jende ezberdina etorri da, bolondrez gisa jende pila bat etorri da auzolanera, eta esan beharra dago jendeari iaia eset esan behar izan diogula, bestela ezinezkoa da guztia antolatzea, eta oso pozik gaudela kontu honekin. Kaixo, Eleni Zabaleta naiz eta Leitzetik etorritakoa gara. Lehendabiziko aldie da bertara gatozela eta txundituta gaude oso ze giro, ze lanpile egiten nahi den eta deslogo auzolana eredugarri da hau. Ni ziortza naz, bakizotik nator, erdera zetaten moduen por la causa etornaz, euskeran elde eitzeko, errigoran alde, da gero ja de paso azte buru pasa, kuadrillan, jente barritxe desetuten, da juergan apurtxu, Ni aka naiz, lekitzarra naiz, eta apur bat errigora proiektuan sinisten dut, ikustotelako Euskal Herri mailan proiektu interesgarri bat dela, nekazaritzia eta euskalintzia uztartzen daena, eta gure artean apur bat ezagutzeko, bai. Ni Maitane naiz, Ibartik etorri naiz, eta hementxe gauz aurritazen, danok auzolanian ekimen hau aurrera eruateko. Maria naiz, Donostiarra, Lasarteko jendeakin etorri naiz, eta ondo pasatzea gehia esan. Tuterako jendea ezautzea, Euskal Herrikoak eban, eta pixka laguntzea, pixkat. Soy Susana, soy ama de Argia y Castola, he venido de Castejón y la verdad es que no veo mejor plan para pasar un fin de semana. El ambiente es buenísimo, estamos todos encantados, esto te carga las pilas un montón. Aquí en la Ribera lo necesitamos de vez en cuando, toda la gente tiene muchas ganas de trabajar, tiene muchas ganas de colaborar y aurrera, que es lo que necesitamos.